egunean. Bueno, nahiko gaude, ez? Hirugarren eguna dakagu ja. Ospakizun ta guzti, baina oandikan, ez? Ba, haukago gauza interesgarri asko entzuteko. Eta hortara gatoz, ez? Oraintxe, nire alboan daukagu Unai Pascual. Bera Iker Baske ikerlaria da klimaldaketaren euskal zentroan, BCE Irun. Bueno, pentsatzet gehienok, ez, entzuna izango duzuela, ze mundu mailan behintzat ezaguna da, eta espero ba, hemen ere ez ezagutuko dugula. Izatez ekonomilaria, ez, baina egia esan ekologiarekin lotzen dugu denok, ez, edo behintzat nik ala esango nuke kasi harritu nintzala, ez, ekonomialaria zela jakin nunean, ez, ba, hemen aipatu dugun disziplina arteko tasun hori, ba, berak lantzen du, ez, esango nuke gizarte zientzia eta natur zientzia arte, ez, handabilela edo, urte askotako esperientzia dauka, ez, irakasle gisa lan egin du unibertsitate pilo batean, ez, Europan, ba, Cambridge, Manchester, York, Barcelona, Bilbo, Latinoamerikan, Argentinan, Dominikarra Republikan, Mexikon, Kolombian, ez? Kurrikuluna ikusteak ere ematen du pixka bat akonplejatu iten gaitu batzuk. Baina, bueno, ez? Ikarketa gai nagusia hain bogan dagon ba, klimaldaketaren, ez, eta garapen ekonomikoaren arteko lotura da, ez, eta, ba, arreta berezia eskaintzen die, ba, erakunden, merkatuen, eta ingurumen gobernantzaren bilakaerari, ez, eta, ba, testu inguru horretan, toki askotan lan egiteaz gain, bere proiektuak ere la, toki askotan, ez, eraman ditu aurrera, ez? Bai, ba, hemen Europan, Estatu Batuetan, garapen bidean dauden herrialdetan edo herrialde pobretutan, ez? Ba, Mexikon, Perun, Bolivian, Kolombian, Etiopian, Malawin, ez, zer esanik, ez? Argitalbenei dagokienean, aldizkaririk onenetan, ez? Editore bezala ere lan egiten du. Beraz, nik uste dut onena dala, ba, berak kontatuko diguna entzutea, ez? Ziur nago, gaur ere pilo bat ikasiko dugula, eta goazen momentua baliatzea, eta, ba, eman dezaiogun bide berari. Entzuten da, bai. Jo. eskerrik asko, horrelako goizeko behatzitan, norbaiti buruz horrela hitz egitea, jode, joño, ni hori naiz, eh? Ba, bai, bai. Eta gehiago. Bai, baina bai, arrazoi dezu, ez? A ber, ni hemen Euskal Herrian hasi nintzen, bueno, hasi, nire astapenak ekonomian izan zian, hemen, EH-un, eta ba, hemen izango zeate batzuk, plan zaharra, zer zen, gogoratuko ez zutenak, ba, bos urtez, ekonomia nahiko gogorra oso kuantitatiboa, oso matematikoa, uzet, erdi ingenieritza bat zala, baino, ekonomiari zuzenduta, ez? Garai horretan, eta oraindik ere, uste dut, ekonomialari askok pentsatzen dutela, ekonomia zientzia newtoniano antzeko bat dela, bez? Arau oso objektibo eta orokorrak edo teoria oso orokorrekin, eta bueno, ba, konturatzen gara, bueno, nire ikuspuntutik behintzat, nahiko, osea, ekonomia fakultateak oraindik antolatuta dauden bezala, bazutela oso ondo funtzionatzen, gure ekonomia eta ingurumena eta dazkagun hainbat krisi ulertzeko, baliabideak, lanabesak
sortzeko, ez? Eta bueno, banik 5 urte eman nituen ekonomia ikasten ta konturatu nintzen Irakeko gerra ere izan zen, uste, lehenengo gerra izan zen, horrek piztu ninduen 18 urtekin esan, joa, ulertzeko oso gazte, ez? Ulertzeko ze gertatzen ari da munduan eta zergatik, joa, ba, natur baliabideak nola kudeatzen diren eta potere harremanak zeintzun diren ikasteko, ba, ekonomia, ez? Pentsatu nuen, joa, igual ekonomia ez enpresari bat izateko, baizik eta munduan nola funtzionatzen duen, pixkate, ulertze aldera, ez? Eta 5 urte da gero konturatu nintzen, ez nola piperrik ere ulertu, bai? Eta orduan esan, jo, ba, nire jakin minori, natur baliabideak, eta esan, jo, ba, igual ekologia edo biologia ikasiko dut EHUn. Baino, ez dakit sorta izan nuen edo ez, hori ezin da jakin, garai horretan, 80garren hamarkadaren bukaeraldean, hasi zen Europan, instituzionalki behintzat, fakultate batzuetan, unibertsitate oso gutxi batzuetan, batez ere erresuma batuan, ekonomia ekologikoa edo ingurumen ekonomia deitzen zen zerbait eskaintzen. Bai? Ingurumena eta ekonomia ustertzen zuen, ba, karrera edo normalean posgraduak izaten zian, masterrak eta. Eta arduan, bueno, ba, Eusko Jaurlaritzako beka bat lortu nuen, eta ara joan nintzen Inglaterrara, oso disiplinarteko departamentu batetara, Yorkeko unibertsitatean zegoen, hor geunden geografoak, matematikariak, ekonomilariak, biologoak, eta bar luze bat, eta hor nasketa horretatik sortzen dira, nik uste dut, edo sortu ziren nire oinarrizko pentsamendu batzuk, bai? Nik uste dut, hortik hasi nintzela, gaur azaltzen saiatuko naizen sistema sozioekologikoak zer diren eta zergatik horrela pentsatu behar dugun, ba, horren inguruan ba osnarketa batzuk, ez? Hasi nintzen garatzen eta bueno, Yucatanera joan nintzen ere doktora hutsa egitera, maila herri indigenen komunitate batzuetara, ba, momentu horretan Estatu Batuak, Mexiko eta Kanada ekonomikoki batzen ari zirelako, gaur egun, bueno, ezagutzen duena, NAFTA deitzen den bloke ekonomiko hori, eta ja pentsatzen genuen mundua globalizazio batetara zijoala, momentu horretan ja hasten zian horrelako izugarrizko akordioak sortzen, globalizazio ekonomiko bat, eh? Baina horrek ere, ba, zeukala arrisku bat, globalizazio kultural bat, ez? Eta orduan pentsatzen genuen, haber, segertatu daiteke, ba, mendeetan edo milaka urteetan evoluzionatu izan duen nekazaritza mota bat, ez? Maiek oraindik ere erabiltzen dutena, eta beraien jangoikoa den artoa, ez? Artoa beraientzat, artoa ez da bakarrik janaria, artoa da askoz ere gehiago den zerbait, ez? Beraien kultura edo kosmologia horretan, ez? Eta nahi okurritu zitzen, jo, ze interesgarri izan daiteken momentu konkretu horretan ulertzea nola ekonomilaria nintzen, eh? Gogoratu, orain jaztak izan nintzen, baina momentu horretan orain dik ekonomilari bat nintzen. Zatea, jo, horrelako presio ekonomiko izugarri bat oso leku mikrokosmos batetan, baina oso mundurako oso importantea den kultura, nekazaritza mota bat, ekologia, bionistasuna, eta bar, ulertzeko ze eragin izan egon altziren hor, gero pixkat hori ulertuta, munduan gertatu daitezke o zitezken beste goera batzuk ere ulertu alizateko. Hori izan zen nire saltoa. Ikerlari bezala, nik neuzkan, uzet, natura eta ekonomiaren arteko hor bat zegoela zerbait, oraindik ondo ulertzen ez genuena, gutxienez ekonomia edo giza zientzietatik, garapenaren kontzeptuaren aldetik, eta hori izan zen nik salto hori emateko arrazoia. Horren, nik esango dituan, komentatuko dituan, igual ez zabaiduko ditugun gai batzuk, nondik nora di joazten, edo nire pentsamenduak, nondik nola sortu ziren, nola bilakatu diren pixkatu ulertzeko, guztet interesgarria dela unai 18 urte, oma sortzi urteetatik, agian 25-30 urte horren bitartean, ba hori, esperientzia horiek, eta horrein, bueno, ba, Inglaterran 15 urtez lan egin da gero, ba, horren dela 12 bat urte edo Euskal Herria bueltatu nintzen, noski, beti Euskal Herria bueltatzeko grinarekin, ba, Iker Basq fundiazioaren eskutik, ez? Eta horrein, bueno, ba, horren dela 10 bat urte, BC3 edo Basque Center for Climate Change zentruan egiten dut lan.
Eta orduan krisiaz, ez? Nahiko nuke hitz egin gaur krisiaz, baina zein krisi? Ez, edeno krisiaz ba, deno badirudi, eta imaginatzet, zuen edo gure belaunaldi honetan, etengabe krisietaz hitz egiten ari gara. Bai ingurumen krisia, ez? Bionizasunaren galera, desertifikazioa, ozeanun azidifikazioa, kutsadura mota ezberdinak, klima, krisi sozialak, ez? Eskubideen krisiak, ez? Non dauden langileen edo genero aldetik, ez? Eskubideak eta ze balore krisi bat ere dagoela esaten da, eta ekonomia zer esanik, ez? Pobrezia oraindik hor munduan daukagun kantzer bat da. Osea, oraindik hori ez dugu jakin izan hori nola buelta eman gaur egun dauzkagun sistema ekonomiko gutxinez dominantea den sistema ekonomiko honekin, ez? Langileen lan baldintzak, osasuna berriro, COVID-a pasadeo, krisiak, bata besteren gainetik, ez? Ematen du hau domino bat dela, ere bai, ez? Ba, krisi bat ikutzen dezu, eta tak, beste krisi batzuk sortzen direla. Orduan hau, ematen du dena arilkatuta dagoela, eta ez dakigula krisi, makrokrisi, edo ez dakiz zer nola ditu megakrisi honetatik, nola irten. Badirudi, batetik ateratzen garela, eta beste bat sortzen dela, ez? Eta, bueno, ba, nik uste dut, horren jatorri bat, gure esjakintasun edo nola, honi nola buelta eman da, gure modelo kognitiboa errotik aldatu behar dugulako. Horrendik nik uste dut bizi garela, eta horrela gure politikariak, agintean daudenak, eta gure fakultateetan, eta oza, maila guztietako instituzioetan, horrendik jendeak uste du, eta hau da modelo kognitibo bat, dena kontrolatu daitekela sektoreka. Bai? Daukagu ingurumena, daukagu ekonomia, daukagu osasuna, daukagu turismoa, daukagu, eta horrela sortu ditu horrelako kajoiak, espezialista batzuk hor dabiltzenak lanean, baina gero badakigu, eta udaletxetan parte hartu baden badezue edo beste instituzio batzuetan departamentu batek ez du bestearekin hitz egiten, edo gorroto, elkarri gorroto diote. Eta orduan nola demontre asmatuko dugu formula bat, edo formularen bat, krisi hauetatik ateratzeko, nik uste dena hain arilkatuta dagoenean. Eske oso intuitiboa da. Orduan daramagu hezkuntza sistema bat eta politikagintza sistema bat eta ez dagoena prest 21. mendeko erronkei aurre egiteko. Eta uste dut nondik joan bar garela? Bueno, ba guzti hau sistema konplexu badela onartzea, hori da lehenengo pausua, eta nik esango nuke sistema sozioekologiko bat dela. Bai, hitz egiten dugu sistema sozioekonomikoetaz, eta soziokulturaletaz, baina inork ez du hitz egiten hau sistema sozioekologiko bat dela. Hori inork ez du esaten. Zientzian bai, jende pilo batek, eta jasangarritasun iraunkortasunaren zientzia existitzen da, hor daude, bueno, ba, ekologoak, geografoak, ekonomilariak, hainbat eta hainbat, hori da, jakintza esparru bada, iraunkortasunaren zientzia, eta oso argi dago mundu mailan, bueno, ba, planeta sistema sozioekologiko konplexu badela, baina gure herriak, edo gure auzoak, edo gure ere, badirela, sistema sozioekologiko konplexuak. Gertatzen dena, sistema sozioekologiko, osea, zergatik deitzen diegu gauza hauei sistema sozioekologikoak? Bueno, ba, sistemak direlako, den gauza guztiak elkarrekin erlazionatuta daudelako, baina ez modu linealetan, oso modu ez linealetan ere bai. Eta, bueno, ba, probitate emergenteak ere sortzen direla, eta, bueno, ingeles ez deitzen diren tipping point asko existitzen direla ere bai, ez? Edo bifurkazioak, eta gauza guzti horiek ulertzeko oraindik, eta gizartera, nik uste da, adiez, COVID-arekin hau oso argi gelditu zen, jendeak ez zuen ulertzen, bueno, gero nik uste igual jende hasi zela pixkat gehiago ulertzen, kurba epidemiologikoak nola funtzionatzen zuten, ez? Goatzen zeate, zegoela R parametro bat, batetik gora edo batetik bera, hori egunkarietan demora guztian, ez? Azkenean, dira, dinamika esponentziala dira, eta gure bizitza errealean, eguneroko bizitzan oso ez ditugu ikusten dinamika esponentzialak. Ez ditugu ikusten, ez dut esan nahi ez daudenik, noski daudela, pilo bat. Baina normalean gure burua beti dihoa modu lineal batetan gauzak ulertzea. Osea, ze gertatu daiteke hemendik 5 urtetara?
bueno, ba, tendentzia hau baldin bada, eta gure burua beti dijoa, malda bat, gora, bera, baino normalen ez dauzkagu, gure pentsamendua ez da ez lineala. Bai? Eta horrek, nire muga kognitibo edo mental asko sortzen dizkigula. Pillo bat. Eta COVID-arekin, derrepente esan dugu, eske, hau, eskuetatik alde egiten nahi zagu, zergatik, hombre? Ba, dinamika esponentzial bat delako. Baino, ekonomia, edo ekonomiaren parte bat, edo makroekonomiaren parte bat dela, hazkuntza ekonomikoa, esponentziala da. Esaten gunean, barne produktu gordina, euneko iruan hasi dela, edo euneko bian hasi dela, bai, aurreko datuarekin konparatzen ari gara. Bai, eta horrek esan, hor dago modu esponentzialean ekonomia hasten ari da esponentzialki, bai, ez linealki. Interes tasak, gure bankuen interes tasak ere bai. Gauza hauek ez dira linealak, bai, igual ez ditugu kontutan hartzen, baina egunero afektatzen gaituzten dinamika pilo bat gure individualki eta gizarte bezala dinamika esponentzialak dira. Edo guntxinez ez linealak. Esango beti esponentziala, baino ez linealak, bai? Eta ez linealak diren dinamika asko zaila dira kontrolatzen, bai? Asko aurreikuspen asko egin behar dira eta ez gaude dituta, horretan, ez? Orduan ikuste dut hori dela gako bat, konturatu bar garela sistema konplexu batetan bizi garela, ez direla sistema konplexuak ez direla erresak, ulertzen eta horretan eskua sartzen deguna eta gaizki sartzen degunean bueno, hainbat gauza gertatu daitezke eta ies egiten zaizkigu pixkate gure kontroletik eta gero badago beste gai bat, ez lehen aipatu dudana, dena kajoietan sartu degula eta kajoiak ez ditugu ulertzen nola kajoi hauek elkarrekin lotuta dauden oso modu zuzenean, batzutan ez zeharka, baino ere modu interesgarrietan. Abidez, natura hitz egiten dugunean, gure kulturan, gure modelo kognitiboan, esan dugu gu eta natura. Bai? Baina gero jendearekin hitz egiten desunean, edo elkarrizketak egite dituzunean kalearekin, jendeak esan du beraiek naturaren parte direla. Baina gero, politikak edo erabakiak egiten ditugunean, beti da ingurumena eta gizartea. Ekonomia eta ingurumena. Osasuna eta ingurumena. Eta esan dut, aber, baina ingurumena zer da? Hor dagoen objektu bat eta gu kanpoan gaude, edo badakigu barruan gaudela eta... Oraindik uste dut, ez dugula gure burua ondo ezagutzen, alde horretatik. Orduan, klaro, guk izan dezakegu filosofikoki datorkigun edo gure historia kristauaren gatik edo grekoen gatik eta ba, guk pentsatzen dugu modu batetara zer dan ingurumena, edo natura dela objektu bat, manipulatu daitekena eta hortik mozkinak lortu ditzazkegu, kapital natural bat, eta hori segurazki askotan entzun dezue, natura kapital natura, oza, natura ingurumena kapital naturala da, eta edozein kapital bezala, inbertsitu dezakegu horretan, desinbertitu, eta gizartea, bueno, ba, jekingo du nola kudeatu natura. Eta beste aldetik esan du, ja, baina gu naturaren parte gara, ez? Orduan zer, hau nola lotzen da. Oten guzti, hori ere ez daukagula oso garbi. Beste herrialde edo beste kulturetara baldin bagoaz, Afrikara, Latinamerikara, Asiara, hainbat lekuetara, gure kulturatik oso urruti dauden beste eremu batzuetara, natura eta gizartaren arteko loturak oso modu ezberdinen ulertzen dituzte. Erlijioarengatik, budista, batzuk, hinduistak, ezakizter, eta beraien eguneroko bizimodua ez da daukate gure perspektiba. Orduan, krisi globalei aurre egiteko, oraindik hor badaukagu beste geruza konplexu bat. Nola negoziatu, nola elkar ulertu munduan zehar hainbat kultura ezberdin eta hainbat ikuspegi ezberdin baldin badaude, natura eta gizarten arteko luturei dagokienez behintzat. Orduan, bianizasun krisi badago, bai, egia da, oza, zientzilariekin hitz egiten baezue, hor ekologoekin esango izate hauek dira datuak, ja, leku guztietan bianizasuna bera da eta nahiko modu azeleratua. Bueno, esan dut modu linealean, ez da lineala. Klima aldaketarekin, hor argaz grafiko batzuk erakutsiko dizkizuet, baina nik uste dut ja denok badakigula, klima krisialdi edo larrialdi oso potolo batetan gaudela,
eta hau arazo globala dela, lokalare bai, eh? Baina globalare bai, eta oso zaila dela herrialde edo kultura ezberdin edo egoera ekonomiko ezberdinen arteko akordio bat, arazo global bati aurre egiteko. Denek, osea, ez dauzkatelako interes berdinak, eta modu ezberdinan pairatzen nahi dalako klima aldaketa, eta oso zaila da, ba, akordio global bat lortzea. Akordio politiko batzu bauzkagu, baino ez dute oso ondo funtzionatzen, eh? Nik pixkat klimaz pixkat hitz egiteko, hau oso oso bideo polita da, NASAk egiten du eta uzet urtez urte eguneratzen duela. Pixkat, normalean beti hitz egiten degulako batazbesteko temperatura. Bas? Nola ari dan batazbeste munduaren temperatura aldatzen. Baina eski, eta mundua batazbeste hitz egitea, pixkat ere horrek ere badauzka bere, bere bueno, esan nuke, trampatxoak, ez? Ze ikusiko dugu, eta bideo honetan ikusiko duzue, nola munduaren eremu ezberdinak, nolari diren, zea, berotzen, ba, batzuk gehiago, beste batzuk gutxiago, eta, bueno, gero igual, esango dira zuen, non ikusten duzue gehien berotzen dela, osea, oso argi geldituko da. Eta hau, hau da, ba, 1950 eta 80 arteko bataz besteko temperaturatik, osea, temperaturarekin alderatuta edo konparatuta, vale? Normalean hau egiten dare bai industria aurreko bataz besteko temperaturarekin konparatuz, baina bueno, kasu honetan oraindik gertuago daukagun konparazio bada, vale? Aber, lortzen dudan bai. Osea, 1880 urtean, industrializazio, bueno, irautza industriala hasten denetik, gutxi gora bera, Europan, Erresuma Batuan, ze gertatu dan, ez? Eta hori ikusi beti bezala, ba, gorriskak edo laranja diren lekua, dira gehien berotzen ari dienak, korria hori ikusi zu termometroa, bi gradutako diferentzia, bai? Eta zintzilariek aspalditik esan dute bi gradu ko bataz besteko temperatura aldaketa izugarria dela, bai? Hori da guk 36 graduko temperatura gorputzeko temperatura izatetik, ba 39ra pasatzea, osea sentitzen gara oso gaizki, ez? Eta hori ikusten duzu, ez? Non eta nun gauden Europa, nun gauden eta ze gertatzen ari den eta zelako abiaduran, bai? Dagoeneko arazo potolo daukagu eta hemen erakutsi nahi dizue dana, a ber ikusten den, igual argia pixkat itzali daiteke edo a ber aukera daukadan, a ber hau hasi da, baino erakutsi nahi dizue dana da oso grafiko interesgarri bat, a ber, gelditu dezakedan. Ezker, a ber, zuen on nere ezkerraldean ikusiko ez zutena da lehen ikusi degun mapa hori, baino bueno, bataz besteko temperatura, osea, eraztun bakoitza izango da ba temperatura bat, temperatura aldaketa bat, bai? Gorakada bat. Eta hori dago banatuta, zera, urteko hilabete ezberdinetan, baina, bueno, ikusiko ez duen nola temperatura igotzen nahi dan, gero erdiko horretan ikusiko ez duen atmosferan dagoen CO2 metaketa maila, eta nire eskubian ikusiko ez zutena da, zenbat CO2 isuritzeko aurrekontua daukagun. Hau da, zenbat gehiago isuri dezakegu ez baldin badegu pasan nahi 1,5 gradutik edo 2 gradutatik, bai? Ze gertu gauden muga horretatik, bai? Claro, ze horrek esan nahi du, bueno, ba, ez bakarrik jetxi bar ditugula gure isuriak, baizik eta aurrekontu badaukagula, zenbat gastatu deon, zenbat CO2 jarri deon atmosferan, edo CO2 ekibalentetan, hitz egiten nahi naiz, baude beste neute efektuko gasak, noski.
Baina zemak falta zaigu hori betetzeko, gure pitxarra betetzeko, urez betetzeko eta plof, ja, bat koma bost gradu horietatik pasatzeko. Aber, lortzen dudan, oza, pixkat irurak elkarrekin doaz, Oza, temperatura, aldaketa, CO2 konzentrazioak eta gure karbono aurrekontua. Urtez urte, bai? Eta nik uste dut nahiko adierazgarria dela, ikusteko zelako abiaduran ari diren gauzak aldatzen, ez dira gauzak, ez dira modu linealean aldatzen ari, eta nun gauden, bai, nun gauden. Berriz jarriko dut, konturatzeko ze gutxi falta zaigun gure CO2 aurrekontua gainditzeko, edo gutxienez, topera altzeko, ez baldin badugu nahi, 1,5 gradutatik pasa. Orduan galdera izango da, baina orduan pasako gea, ez? Ez dugu ikusten gauza gehiegi gertatzen ari denek honi freno, osea, freno emanoa jartzeko. Ba, bueno, ba segurazki bai, pasako deu eta bueno, nik uste dut, arau itxikoet. Hau da, uste atzo irakurri nuen, atzo ez etorren uste. Berrian zetorren berri bat. Nun munduko meteorologi zentruak edo jakinda El Niño efektua datorkigula urrengo urteetan, ba, gure klima aldaketaren efektua gehi El Niño-ko efektuak egingo duna da iaia ziur 1,5 gradutako langa ia 80%-reko probabilitatea baino gehiagorekin pasatzea ja urrengo 5 urteetan. Osea, ez urrengo mendean, ez hemendik 30 urtetara. Claro, El Niño efektua daukagu, Gero hori kenduta ere, ba igual gero pixka murriztu daiteke, baino eske ja mugan gaude, bai? Orduan, 2015-ean sinatutako Pariseko akordioa, hori ba, nola 1,5 gradutatik ez pasatzeko alegin guztiak egin behar ditugun, ba politikoki bai hor dago akordio bat, baino ikusten dugu, ba hitzak edo promesak ez direla betetzen ari. Bai. Ordu, baino galdera da, klima krisi batetan gaude? Bai edo ez? Nik esango nuke, klimaren deitu diezaion krisia beste hainbat fenomenokin lotuta dagoela. Bai? Ez daukagula klima krisi bat, daukaguna da krisi sozioekologiko potolo bat. Eta kliman antzematen dugu zerbait gaizki doala. Baina bian iztasunari behiratzen baldin badio, gure ikusiko du, hau ere gaizki doa. Eta beste hainbat hasieran komentatutako krisietara erreparatzen badiogu, bakoitza egongo da bere krisian pentsatzen. Baina nik uste pentsatu beharko genukela daukagula eredu krisi bat. Gure gizarte eredu krisi bat. Eta hor ikuste ditugun krisi sektorial hauek, bai, batzuk askoz ere globalagoak izango dira, eta bai, dira sintoma batzuk besterik ez. Bai, eta besterik ez, kakotxen artean. Ordu nik uste sistema sozioekologikoaren orekaren austuraren sintoma bat dela. Ez da berria, hau urrutitik datorren zerbait da, eta honi buelta emateko modu holistikoan edo modu sistemikoan pentsatu behar dugula. Eta ez bakarrik, kesi kotxe elektrikoa, kesi zakinun jarriko ditugu nahi zerrotak, edo ez hor, bai, hoi edian neurri batzuk, sektorialak, baino nun ikusten dugu badibiz klima aldaketa eta bionistasunen arteko loturak. Nork hitz egiten du horretaz? Ba, oso jende gutxik. Eta osasuna eta bionistasunaren krisiak uztartzen ditu gure diskurtso, eguneko diskurtsoetan, eta ez, COVID-aren garaian pixka entzun zen, baino ez da, hau ez dago ez da gutxiagorik orokortuta, edo ekonomia krisia, energia krisia, baliabideen eskaintza gero eta urriagoa dena, osea, hor badaukagu baliabide krisi bat ere bai, eta gauza guzti hauek elkarrekin lotuta daude, baino ez dugu gure, ez daukagu txertatuta gure diskurtsoetan, komunikabidetan, unibertsitatean ere ez, edo oso gutxi, politikan gentzan zer esanik ez. Eta orduan, esan dugu, jo, baino guretzat, zientziarioentzat, hau hain argi ikusten dugu, zergatik ez, edo zergatik, hau
ez dan modu oso natural batetan gizarteratzen. Zer daukagu, ze oztopo kognitiboa daukagu, gizarte mailan, hau hain intuitiboa dena, ez bakarrik ulertu, gutxienez oinarrizko gauza batzuk ulertu, baizik eta pausoak ere aurrera emateko. Zer gertatzen ari da? Bueno, ba, nik uste ere, ez da bederako galdera interesgarri bat izan daitekela. Eta bueno, badakigu planetarekin muga, planetaren mugarekin talkan gaudela, batzuk esagutuko ez dute, bueno, hor badago marko teoriko bat, non esaten, bueno, ba, mugalaria garela, osea, muga ganditzen ditugula denbora guztian. Eta dauzkagu behat, 2009an argitaratu zen artikulu nahiko interesgarri bat, ba, planetaren muga ezberdinak zeintzuk diren, ez da bakarrik klima, eta ez da bakarrik bioanistasuna, daude beste hainbat muga ingurumenen aldetik baudela muga batzuk, hoe gaindituta sortzen dituztenak hainbat feedback edo hainbat arazo alor guztietan, ekonomian, osasunean eta bar, eta bueno, marko hau pixkat eztabaidagarria da, ez arresa mugak zeintzuk diren esartzea, guk esarri itzazkegu modu batera edo bestera, baino bueno, ba, bada modu intuituan ulertzeko, ba, ari garela, biofisikoki muga batzuk pasatzen. Aurreko urtean argitaratu zen gai honen inguruan, nik uste dagoen beste, osea, gauza interesgarri bat. Zer, bueno, hor badira deitzen direla novel entities. Hau da, batez ere konposatu kimiko daude, uzet, merkatuan atzo irakurri nuen 350.000 konposatu daudela merkatuan. Osea, salerosten direnak eta erabiltzen direnak prozesu industrian 350.000 konposatu ezberdin. Uzet, ondo irakurri nuela, Horregatik gelditu izan. Eta hori ikusten dituzue grafiko batzuk, non abiz, plastikoaren krisia zer hitz egin dezakegu, ez? Ze nolako ahalmen produktiboa daukagun sektore batzuetan, plastikoetan, eta hainbat beste hainbat konposatuetan, eta nola, azkeneko 20 urteetan, hau nola idan aldatzen, bueno, 20 urte, bai? Ze nolako dinamika dauzkagun. Eta hori ikusten dugu, ez dakite, honek funtzionatzen duen, zein da, hau, hor ikusten duzue, novel entities deitzen diren hauek, hauek dira batez ere eta beste batzuk, ba nola ja muga hori ere gainditu den. Osea, hau da beste oso gutxi hitz egiten den beste arazo bat. Eta bueno, ba osasun arloan zaudetenak egongo zeateko bai ala letxe, eta horregatik kantzerrak eta horregatik hainbat osasun arazo daude oraindik ezagutzen ez ditugunak, baina honetatik eratorriak izan daitezkenak, ez? Ordun berriro, eske hau oso elkar lotuta dauden gauzak dira. Baino, eta ez dakit denboraz nolagoa zen, Ondo. Niretzat, giza zientzietatik natorrenez, bueno, ekonomianik giza zientzia edo ulertzen dut gehiago, eredu newtonianoak ez zaizkialoko ekonomian asko gustatzen, nahi irutzen zait, badaukagula guk gure ADN-ean gizakiagaren aldetik eta gure kulturan, ba justiziarekiko ere, justizia deitzen diogunarekiko, ba ez dakit, hausnarketa asko egite ditugu, ze da justizia, hau justua da, ez da justua, uzet, guk segurazki hemendik egun batzutara batzuk boska emango duzue, segurazki hori ere kontutan hartuko duzue. Hau justua da, ez da justua, ondo egiten ari dira, baina justiziaren kriterioa uste dut gure egunerokotasunean oso nabariaz baldin bada ere denbora guztian daukagula hor txertatuta. Eta klaro, justizia denok ulertzen dugu gure modura. Zuek guztiak, segurazki zuek guztiok eta nik, igual justizia lor guztietan ez dugu modu berdinean interpretatzen, bale? Hori normala da, eta zugu zerratik horrela egin behar. Horrein jun zaitezkete Malauira, eta justizia itzegi Malauiko pertsonekin, edo Mexikora, edo Ekuadorrera, edo imaginatu zen olako ezberdintasun kognitiboak eta interesak ere ongo dian justizia zer den arlo horretatik. Baina nik uste dut justizia hitz egiten dugunean ere badagola sustrato bat oso unibertsala dena, bai? Eta oso intuitiboa dena. Zein izan daiteke justua edo ez. Justizia ez dut asko hitz egingo, baina zerbait bai. Ze
planetaren muga biofisikoetaz hitz egiten dugunean, hori oso ondo dago, baino horrek ze era, justiziaren gain ze eragin, edo justizia kontutan hartu ze eragin izan ditzazken, norban ez dugu hitz egiten. Ez? Muga bat pasatzen dugunean, nori izaten da gehien kaltetuena, eta nore ez, eta hori justua da, ez da justua, eta nola konpondu daiteke. Zen modu egon daitezken, modu justu bat eta nori honi erantzun bat emateko. Eta klima aldaketarekin, hau oso nabaria da. Nazio Batuetako negoziaketetara baldin bazoazte, edo entzuten baldin baituzu, streamingen bidez, ze, aukera dago, ikusiko ez zuen nola bloken artean, herri txiroen, egarapen bidean dauden herrien artean, eta ipar globalaren, edo gu bezalako herrialdeen artean, beraik ordezkatze dituzten pertsonen hoien artean, ze talka dauden, eta talkak ez dira zientifikoak esateko, bai, datu hauek ez ditugu sinisten, edo, bueno, nik uste horretara ja, hori ja, gainditu deula. Baina beti dagoen sustrato eta talka nagusia justiziarena dena. Osea, nola konpentsatu adibidez, sortzen guk sortu dugun eta historikoki herrialde garatuak sortu dugun egoera bat, herrialde txirok esatu zaizue, guk ere garapena nahi dugu, zu bez, zuek bezain beste, eta zuek esatu diguzue basoak babestea, baina zuek ze egin dezue zuen basoekin. Eta zuek orain, ez dakit, zuek dakazue baliabide teknologika dauzkazue, eta guk ez, orduan, eta guri eskatzen nahi zeate guk esfortzuak egitea, baina zuek da eskazue baliabide finantzieroak eta teknologikoak. Eta, claro, logikoa da, hori da politika, eta politikaren esparruan, justiziaren zentzua, badauka hor izugarrizko garrantzi bat. Eta, bueno, orduan ikuste dut, muga biofisikoen gainditzea hau eta debate hauek, bueno, ba hor ulertu itzazkegu, eta baino claro, urrengo esparrua da eta honi nola eman konponbide bat, ba konponbide justu bat. Orokorrean sektorez berniek eta jende ezberniek pentsatu ezaten, bueno, egingo ditugun egin ditzazkegun ariketak edo ekinbideak justuak direla, ez? Eta nik usteet gaur egun hori dela daukagun eztabaida agian garrantzitsuena. Eta gure herrietara baldin bagoaz, eta orain Euskal Herrian zabaldu da dagoeneko energia berriztagarrien eztabaida, ja heldu da herrietara, hor dagoen talka, edo hor dagoen eztabaida potoloena justiziarekin badauka zerikusirik. Baina zuek aiseate kutsatzen, orduan guk zergatik izan behar geha aizerrota jartzitugunak, eta zergatik ez zuen herrian, eta ez gurean, eta ta, ba, interesa, baina justiziaren zentzuaren edo, bueno, hori da politikal letra larriz daukagun honi aurre egin behar diogun zerbait. Baina gu ikerlaria gara, bai? Eta badakigu lurraren, planetaren baliabideen banaketa, ba, bueno, gustatuko litzaguke zientzialario, baino pertsona bezalare justua izan dadin. Hori da, nik uste jasangarritasuna ironkortasunaren zientzian dagoen ere bai elementu tronkal bat, baina lehen esan dut, baina justizia ulertzeko modu oso ezberdina daude, eta justizia multidimensionala da, bai? Adibidez, bueno, bat da, konflikto sozioekologiko pilo bat daude munduan, eta badago atlas oso interesgarri bat, gaina Bartzelonako lagunek sortu egin dutena, hasi ziren sortzen, noain dela, ezakit, 10 urte baino gutxiago, Europako ERC diru laguntza potolo bat jaso zuten, jadanik hasitako atlas konflikto sozioekologikoen inguruko mapa edo atlasa hobetuz esaten, bai? Hasi ziren orain dela 10 urte baino lehenago, eta arauzkeneko urteetan izan dituzte baliabide potenteak ikerketa egiteko, eta da wiki antzeko bat, munduan zehar dauden konflikto sozioekologikoak non dauden eta ze motatakoak diren, eta hor dago justizia den interpretazio ezberdinak, nolakoa diren ulertu alizateko. Hau oso, oso baliabide interesgarria dela iruditzen zait. Orduan, animatzen zaituz, etor zea web horri horretan sartzeko, ez? Orduan, nik ustet alako baliabideak eta alako gauzak behar ditugula gai hauek ere zientziatik gizartera eraman alizateko. Baino lehen esan dudan bezala, hainbat justiziaren hainbat dimentsio ezberdin daude. Bat izan daitekena, izan daiteke lehen ikustakoa.
pum, gure aurpegien aurrean ikusten ditugun konflikto sozioekologikoak, ez? Giza konfliktoak. Baino nire ustez badaude, ikerlarien artean, hausnartu barreko gutxienez bi justizia interpretazio ezberdin. Bada, klar, hau ingelesez, zenekin oso ondo euskara, nola euskararatu, recognition justice deitzen da. Eta, bueno, ba, jarri, aitortza justizia antzeko bat. Eta honek, meloi hau ireki behar da. Ze dauzkagun marko pilo bat, eta dauzkagun kontzeptu pilo bat, eta dauzkagun diskurso pilo bat, normalean, ez datoz bat, ba, historikoki marginalizatuta egon diren sektorek pentsatzen duten arekin, eta bar, hor badago potere eremu bat, ez da bakarrik potere finantzieroa, ez da bakarrik potere politikoa, baizik eta ze marko eta ze diskurso eta ze kontzeptu legitimoa diren eta ez diren legitimoak esartzen dutena. Bai? Eta hor dazkagu, bueno, ba, korporazio erraldoiak, eta orain hitz egingo dugu, edo hitz egiten ari da pilo bat, klima aldaketaren inguruan, ba, azkuntza berdeaz, eta, bueno, eta hitz egin, azkuntza berdea, eta hori mila milioi bat aldiz errepikatzen duzu komunikabide guztietan, eta azkenean jendeak pentsatuko du azkuntza berdea posible dela. Bestela zerratik hitz egiten da inbeste horretaz. Bueno, ba hor badago justiziaren eremu bat. Nork dauka gaitasuna markoa, darabilkigun markoa, ingurumenaz, edo krisi sozioekologikoaz, hitz egin alizateko. Eta ideia hauek gizartean txertatu alizateko. Hor desoreka, potere desoreka batzuk oso nabariak dira. Eta gure alorrean, ba, badago ere, hausen hartu barreko zerbait, dela, deitzen dena epistemic justice, edo injustice. Dela, ezagutza arloan, ze ezagutzak daukan legitimitate gehiago esateko, ezke begira, ingenieroak zer esaten duen, edo begira mediku honek zer esaten duen, espezialista honek, baina begira filosofo honek, filosofo, antropologo, Bueno, bai, orduan, badago ere bai, gure artean, injustizia epistemiko, ez dakit, korronte bat, nun legitimatzen dugu gehiago legitimatzen ditugu, edo datu batzuk, edo esagutza batzuk, edo ikuspuntu batzuk, edo diskurtso batzuk, edo dena delakoa, zientziaren esparru batutatik, beste batzutatik baino, eta hori nahiko argia da, eta gizartea gainera hori gizarteratzen dugu uste dut oso modu naturalean, eta gero, klaro, politikan daudenek, zentu, eskoletan ze filosofia? Zertako? Matematika? Bueno, ba, honetarako bakarri baino. Orduan, klaro, honek ere baduzka bere implikazio potoloak, gizarte hobeago bat, sortu nahi baldin badugu. Baino ez bakarrik zientzian. Ezke badue beste jakintza mota batzuk. Eta nik, horregatik komentatu nizuen, ni Yucatanen egon nintzen neri tesi doktorala egiten. Eta ikusten nuen azan, eta ni zehatzen ari nintzen, nekazaritza, sistema sozioekologikoak ulertzen, ez dakit noiz baita entzun dezuen milpa zer den, ba, milpa da sistema sozioekologiko edo nekazaritza sistema bat, nun basoa erretzen duten, ai ama, basoa erretzen dute. Basoa erretzen dute, biomasan dute nutriente guztiak lurrera eraman alizateko, eta gero euriekin, ba, nutriente horiek, zera, zorura dijoaz, eta nutriente horiekin gero ustak izan ditzazketelako. Baina hori urteetan zehar, edo ehundaka urteetan zehar, oso modu eraginkor eta oso modu iraunkorrean egin izan da. Baina, gero beste faktore batzu datozenean, populazioen presioa, merkatuak eta bar, sistema hori erabiltzea esan hain erreza eta horrek ekarzitzazkeen ba, bionizasunaren galerak eta bar, eta CO2 emisioak aia ma. Bai? Bueno, ba, ni konturatu nintzen, eta oso zintzilari honekin ari nintzen lanean, Kanadakoak, Estatu Batuetakoak, Mexikokoak, eta antropologoekin, ekologoekin, hidrologoekin, eta ulertzeko, eta ni ekonomilari nintzen, imaginatu, hogeita hiru urtetako gaztetxo bat, Yucatanen lurra hartzen, esperimentuak egiten, gero laborategian ikusteko lurzoruaren nutriente kompozizioa, ez? Ni eta hori saietzen nintzen naftan edo estatuetan gertatzen ari ziren erabakiekin lotzen. Ikusten nuelako hor ba, eskala aparte bazegola lotura bat, bai?
nekazariek zer egiten zuten, ezertara zeuden behartuta, beraien basoak nola kudeatu, eta Washingtonen egiten, hartzen ziren erabakiekin. Hor bat zegoela lotura bat. Ba, konturatu ginen, Yucatanen, eta da adibide txiki bat, txikia, Yucatanen zorua edo lurra oso arraroa dela. Igual asko jakingo duzu edo irakurri duzu ez dakit, dinosaurioak desagertu zirela meteorito bat erori zelako eta nun Yucatanen. Ai, hori da teoria bat. Eta hor, ba, horko lurrazala oso txikia da, oso kimikoki oso ezberdina, eta FAOk erabiltzen duen lurra klasifikatzeko edo ereduak ezun ezertarako balio, ezertarako. Orduan guk zer egiten genuen, mailekin klasifikatu ze soru mota zuen, eta horrelako gela batetan agian bazuen lau edo bost soru mota ezberdin. Eta beraiek bazekiten, beraien hizkuntzan zeuskaten sorua klasifikatzeko modu bat eta soru horiek nola erabiltzeko, eraginkorki nola erabiltzeko, zer landatu, noiz eta bar. Beraiek hori bazekiten, san izugarrizko ezagutza tradizionala, bertakoa, beraiek garatutakoa mendeetan zehar. Baina zientziak zuk uste zue zientzialerik juten direla eta mailekin hitz egiten dutela soruaz eta beraien jakintza ere pixkat zein den eta hor zubilanak egiteko, ba normalen ez. Zientzialerio geha oso arroganteak. Oso arroganteak. Eta ekonomilariak oraindik gehiago. Egia da. Baina reflexio puntu bat behar dugu. Ezke hor badago beste jakintza mota batzu daude, eta ez dute romantizatu nahi, eh? Ez dute ere romantizatu nahi, indigenen mundua zoragarria dela, eta baina hor badago beste jakintza, eta beste mundua ulertzeko beste eredu batzuk badira. Eh? Ez bakarrik zorua, baizik, pertsonak eta natura, eta beste kosmologia, beste eredu kognitibo batzuk badaude, eta gure zientzia ez dago prest hori ulertzen ez da saiatzeko ere. Eta hor, zientzialeok eta ikarlerio bezala, askoz ere umilagoak izan behar gela onartu behar du. Gauza asko oraindik ies egiten zaigula gure jakintza ereduetatik, eta hor badagola hor kanpoan kakotzen artean, ez dago kanpoan, planetan dago, oza, gure planeta berdinean, horrelako hainbat jakintza. Eta segurazki hemengo herrietara joan zaitezke baserritarrekin hitzaitea, eta segurazki naturaz eta zespez eta nola, eta beraiek ere asko dakite beste modu batetara ere bai. Eta hori nik uste badagoela injustizia epistemiko bat zientziak berak ere elikatzen duena, bai? Eta zientziaren barruan disiplina batzuk, beste batzuk baino gehiago. Mapa honetan erakutsi nahi dizuet, bueno, ba adibidez, airearen kutsadura kontutan hartuko bagenu, hau oso korrelazionatuta dagoela pobreziarekin. Ordun hemen ere ikusten dugu beste zerbait. Ez bakarrik muga biofisikoa pasatze ditugula eta mundu mailan hau izugarrizko kaltea izango dela munduarentzat, planetarentzat, guretzat, baino batez ere gehien sufritzen edo gehien pairatzen dutenak beti normalean pobreak dira. Zuzenean. Eta hortik dator ingurumen justizia kontzeptua. Hau Estatu Batuetan asmatu zen kontzeptu bat izan zen eta nork asmatu zuen? Beltzek asmatu zuten. Bueno, asmatu. Ekarri zuten beraien praktikara, beraien diskurtsoetara. Zergatik, ba, oso nabaria zelako, batez ere hiri handietan, beltzak bizi ziren auzoetan, hor askoz ere kutsadura gehiago zagoelako beste edozen auzoetan baino. Eta hori oso objektiboa zen. Eta orduan esan zuten, hemen ez dago bakarrik rasismoa, ez dago bakarrik, baizik, ere badago ingurumen injustizia bat. Zergatik guk pairatu behar dugu, kutsadura hau batzuk batzuen mesederako, ekoizpena eta mozkinak sortzeko, eta guk beti pairatze ditugu honen ondorioak. Claro, rasismoarekin badoka zer ikusi ondia, baina ingurumenarekin ere bai, non kokatzen ditugu halako kutsadura sortzen dituzten puntuak. Eta hori mundu mailan ere ikusi daiteken zerbait da, ez bakarrik Estatu Batuetako hirietan, edo Europako hirietan. Eta orain hausnarketa, nik uste eukiko dugula, ez? Orain, bost minutu edo? Galdera bat, ez?
zientzia, beti esaten gu, zientzia gizarterat, gizarterako zerbait ona da, bai? Science for society, eta horrelako gauza eslogan politak erabiltzen ditugu. Baina aldi berean, gaur egun, ikusten ari gara, badagoela ere talka bat, edo mesfidantza berri antzeko bat, zientziarekiko, oza, itzeit, eta bueno, junaiteke COVID garaira, oza, eta txertoak eta zaitz, eta derrepente, bua, hor konturatu ginen, bueno, batzu konturatu ziren, gizartean badagoela zientziarekiko, hor harreman ez errez, erreza ez den bat, eta mesfidantza handiarekin, jende asko uste duelako zientzia poterean dagoela, edo zientziak poterea daukala, eta orduan ni oso alternatiboa naizen, ez da beti poterearen kontra nagoenez, orduan zientziaren kontra ere junbar naiz. Eske oso gauza simpla da, nire uste ulertzeko, alternatibotasun gaizki ulertu bat, bai? Eta horretan nik uste, ez da behi da asko izan ditugula COVID-aren garaian, bai? Baino ez da COVID-arekin ia gauza pilo batekin gertatzen da. Orduan, honen aurrean zer egin? Bueno, ba, nik uste, bueno, zer egin edo hausnarketa batzuk? Bueno, guk komunitate epistemiko garrantzitsu bat garela, poterea daukagu, gizartean poterea daukagu. Poterea daukagu, zientzilariok poterea daukagu, baino erlatiboa. Ze gizartea, oh, jo, zientzilariak, oh, bai, zientzilariak, torri. A ese politikarik izango ditu orain hauteskundetan, oh, zientzilaria, ez dugu nahi zientzilaria erik, guri bozka ematen. Noske, baino, errealitatean gero, erabakiak hartu behar direnean, nik ez uste dut, ez zaigula kasu gehiagirik egiten. Bai? Ez zaigu kasu gehiagirik egiten. Eta nik uste hemen, desoreka bat gertatu dela, gaina, hau Trumperekin oso nabare izan zen estatu batuetan. Baina, bueno, berdina esan dezakegu Orbanekin, eta beste horrelen beste muturreko politikariekin. Bost asola zailela, zientzia. Baina, bost asola. Baina hori da muturreko egoera bat. Baina gradiente bat badago. Eta nik uste oso liberalak diren eta oso demokratikoak ematen duten politikari askori ere bost asola zientzia. Eta hori, nik uste dut, hor daukagu diskursiboki hau ezain inoiz onartuko. Baina guk zientzilariok ikusten dugu, diru laguntzak ematereko orduan, zer ematen zaio babes gehiago eta zerri ez, hor ez dagola gizartean eta politikarien eskuetan daude hainbat lana bezau aldatzeko, ez dela ere aldatzen ari gehiegi. Bai? Eta zut esan nahi guk behar dugula beste inor baino gehiago. Beste esparru askotan ere behar da babesa, baina zientzian ere bai. Eta uste, ba, nik uste, asko zere babes gehiago eukibarko genukela. Baina hori igual guztiok onartuko dugu, gertatzen dena, eta lurrazpian gertatzen ari fenomeno bat, Trumpena eta Orban eta huena ez da gauza txiki bat. Hor, lehen komentatutako egoera hau elikatzen dute eta oso efektiboak, oso eraginkorrak dira gizartea eta zientziaren arteko zer den errelazio hori pixkat gaiztotzen, bai? Eta uste dut hau ez dela komiki bat, hau ez dela zerbait horrela azkar pasatu daiteken zerbait edo honetaz, nik uste dut honetaz hitz egin behar dugula. Eta demokrazia liberaletan nere ustez, horrelako demokrazia liberaletan, Europan, eta egonda beti, bueno, politikarien eta zientzaren artean oreka bat, zeinek, zuk neri eman baliabideak nere zientza egin alizateko, eta emaidazu potere epistemiko bat, esateko gu gara poterea daukaguna epistemikoki, gu gara jakintza gordetzen dugunak, eta importantea gara, baina zuk hori eman behar diazu neri politikari bezala. Eta nik zuri emango izut behar dezuna. Eta ez badia zu kasurik egite, bueno, ba, negar pixkate ingoet, baina jarraitu ezagun joku honekin, bai? Baina ikustet hori apurtzen ari dela. Herrialde batzutan, apurtu zen, estatu batuetan, eta Hungrian, eta horrelako eskuin muturreko populistak daudenean, erlazio izkutu hori edo oreka hori, mantendu eguna, segurazki bigarren gerra mundialetikona, apurtu da, bai? Eta arriskua badago hori elikatzen baldin bada, edo ba hor, gure potere epistemikoa asko zere gutxiago izango dela, baina Science for Society esan degun hori, ba,
ba, ez dela eraginkorra, beharko luken eraginkorra izango, ez? Eta honekin ja, ba, puntu bat, ez? Eta bultatu nahi dut, ja, demora pasazaialako, lehen komentatugun, sistema sozioekologikoetaz hitz egin behar dugu. Ba, bai, hitz egin behar dugu. Eta hau txertatu behar dugu gure ikerketetan, eta bakoitza bere esparruan, eta lankidetza auzolana oso importantea da, disiplina arteko auzolana izugarri importantea da, hau, honi buelta eman alizateko, zaila da, oso zaila da, semantika ezberdina erabiltzen degulako, ikuspegi ezberdinak, baino niretzat hau da aukera bakarra, bakarra, aurrera egin alizateko benetan krisi sistemikoei zientziatik gure aletxoa, benetako aletxoa jarri alizateko. Gaur egun zer ikusten dut? Ba, ekomodernismo diskurso bat, nun dena da izan bara teknologia, teknologiak aterako gaitu ataka honetatik, eta nik uste horrekin bueno, ba, oso adi egon bar garela, ze horrek ez du elikatzen ikuspegi sozioekologiko bat, baizik eta esparru bakoitzean, bakoitza bere esparrura begiratzen jarraitzea eta dena mantentzea, baino honetatik aterako gaituen ba, magikoak izango diren irtenbide batzuekin. Eta hori historian ikusi dugu ez dula funtzionatu. Teknologia importantea dela, noski baietz, baino ulertuta teknologia dela esparru bat sistema sozioekologikoaren barruan, bai? Badaudela beste hainbat esparru eta gai oso importantea direnak jorratzeko. Eta barkatu ze azkenean luzatu egin naiz eta ez dakit daukagun denbora galdera batzuetarako edo bueno, nik esango nuke, ez, galdera baterako edo sikera, ez, eukiko dugula denbora. Vale. Ba, ja baukagu lehenengoa besoa altxata. Fidariko. Oain arte oso puntualizan gara eta puskatu berda pixka bat hori ere. Jepa, mentxe. Ni komentatu nahi dizun, itzein dezulako azkuntza berdea eta olako kontzeptutaz eta ea azkuntza oinarri daukan sistema batetik, kapitalismoa, lortu daitezken olako arazoentzako soluzio batzuk, edo sistemarekin puskatu behar dan, o sistemaren barrutik lortu daiteken. Azkenen, ideario kolektiboan daukagu lehenago munduaren bukaera kapitalismoaren bukaera baino, eta kapitalismoa relativamente gaztea da. Orduan, ez dakit horren inguruan edo irakurketa bat, o sistemaren barrutik, edo puskatu behar dan, edo... Ba, hori da betiko galdera, ez? Hori gai guztiei erantzuteko kanpotik edo barrutik, ba, segurazki bietatik. Bakoitzak alduen lekuetatik, baina egia da kapitalismo sistema bezala oso resilientea dela. Oso resilientea. Baina badakigu, bueno, badakigu, a ber, suposizioa da, irankortasunaren zientziatik gutxienez, horrelako sistematek ez duela, ezingo duela resilientzia hori betirako mantendu. Nunbaiten puskatuko da. Nola puskatuko den? Ez dakigu. Izan daiteke, bueno, mundua eramaten dugu eskina bat, osea, izugarrizko presioa, izan daiteke, nire, a ber, hau ja nire ikuspuntua da. Nik uste dut, kapitalismoa jarraituko dela, kapitalismo berdeak izugarrizko potera daukalako, eta saiatuko da, honi buelta ematen, kapitalismo berdaren diskurtxotik, eta horregatik ekomodernismoa, eta eta hori da, potereak behar duena, bueno, ba, makinak funtzionatzen jarraitzeko. Baina, klaro, honek ondorio asko izango ditu. Nik uste dut, ondorioak batez ere, herrialde pobretan pairatuko direla. Osea, izango da, neokolonialismo berde berri bat sortuko dugula hemen. Sortzen ari gara dagoeneko. Horrek eraginak edo feedbackak izango ditu gure eremuan? Nik uste dut, baietz. Presio demografikoaren bidez, eta, bueno, ba, beste hainbat konflikto sortuko dira munduan, nor, nun izango den oso zaila kapitalismo berdea mantentzea. Osea, nik uste kapitalismo berdearen o kapitalismo berri honen erresilentzia nonbaiten puskatuko dela, eta sistema berriak sortuko direla. Gauza da, sortuko diren sistemak nolakoak izango diren. Egoera horretatik jaioko diren sistemak ze izango dira? Askoz ere autoritarioagoak edo askoz ere demokratikoagoak? Hori da galdera. Orduan, barrutik, kanpotik, nik uste dut izan behar dela, sistema zenbait eta demokratikoagoa izan behar dela,
sozioekologikoaren, sistema sozioekologikoa kontutu narduz, demokrazia zer den, eta justiziaren aldetik eta, baina nik uste dut, eta hau da nire ikuspegi propioa, propioa, nik uste dut, kapitalismoa oso resilientea dela, eta lortuko duela gutxinez urrengo hamarkadetan kapitalismo berdearen bidea jorratzen hastea, eta ikusiko dugu horrek ze muga izango dituen edo ze muga jarriko zaizkion. Eta nondik etorriko zaizkion muga edo austura hoiek edo tipping point hoiek, ez? Eta gero eta tipping point nabariagoak ikusten ditugu kapitalismo berdea ikusten dituenean, ikusten dut egingo duena neokolonialismo gero eta bortitzago bat bere txiklea estiratu alizateko alik eta gehien. Noraino estiratuko den txiklea? Ez dakigu, nik ezak abola magikorik. Baina hori da, agertoki ezberdinetatik, ezberdinak kontutan hartuz, neri, pertsonalki, zentzu gehien ematen didan agertokia. Bai? Baina ez dakigu nondik apurtuko den. Apurtuko dela? Noski apurtuko da. Sistema guztiak apurtu diren bezala. Denak apurtu dira. Ez dira betirako sistemak. Baina nola eta zen orabide hartuko duen austura eta gero, hori da nik uste ere kontutan hartu beharko genuken zerbait, eta horretarako prestatu edo horretarako autoritarismoaren bidea izan ez dadin, ba nik uste egin behar dugula zientziatik eta zientzialio bezala gizartaren parte gara, pertsonak ere bai, ba gure herrietan, gure auzoetan eta ba horri hori pixkat hobeto ulertu eta gure aukerak zeintzuk izan daitezken ezagutu eta lan egin, ez? Hori da nire ikuspegia, baina hau nik uste dut afari batetarako edo parranda batetarako ematen duen galdera oso potola dela. Baina hau nahi bezala esaten dut, erdi zientzilari, erdi pertsona, erdi ez dakiz zer naizen. Horre ere ezingo da bereizi, ez? Hori da. Bestean bezala, ez? Azkeneko galdera bat, venga. Bueno, igual trampa ingoet eta bi galdera ingoitut batian, baina bueno, askarrak edo. Hitz egin duzu, ekonomia erakusteko modu batez, ez pixkate, kezka sozialetatik aparte, eta horrela hitz egite da ere ekonomiaz, ez? Merkatuak emate du sujeto badala bere hortan, metafora pila bat erabiltzen dira, prentxak hori islatzen du gero, inflazioa hitz egiten dugu. Eta badiruri hor badola, ardura bat edo kentzeko joera bat edo, ez? Eta galetu nahi nizunea ikusi dezun aldaketa bat, azkenengo urtetan, akademia barruan hori erakusteko moduan. Eta bigarren aurreko galderakin lotuta ere bai, ematen du munduaren bukaeraren diskurso horren barruan gaudela, ez? Klima aldaketarekin eta ea sumatzen dezun edo badagon diskurso bat horri aurre egiteko nolabait desazkundea do modu pixkat positiboago baten planteatzen duna, ba esan ez igual ez dela beharrezko eguneroago katea eta mangoak jatea Euskal Herrian. Eta ea hori pixkatari dan iristen babai akademiara edo baitare politikara zure ustez. Nahiko nuke, baino ezakit, nik nabaritzen dut aldaket, oza, jarrera eta ideien diskursoen, bueno, ba, diskurso berriak daudela, maiganean, lehen desaskuntza hitz egiten zenean, ai ama, baina hauek, hippie hauek, baina nola onartu ditu, bueno, bai, floreroak, bai, behar ditu horrelakoak, legitimatzeko ere bai, hainbat ekimen eta desaskuntza hitz egitea, baina, pertsona hauek zoratuta daude, bueno, ez que desaskuntza hitz egin zan, ja, mila batzen dero, eta mabi garren urtetik, Erromako klubak maiganean jarri zuenean Limits to Growth ezagun izan den, oso ezaguna izan den informe horrekin, bai? Miteko pertsonek, oza, ez estatu batetako zientziaren olimpotik zetozen pertsonek, baina, bueno, horiek nerd batzuk dira, ez? Edo horiek dira, bueno, ezakit, hor eskinean dauzkagun zientzialeri batzuk, floreroak, bai? Nik uste dut, adibidez, desaskuntza aipatu duzu, nik uste desaskuntza gero eta modu naturalago batetan ulertzen ari dela hainbat esparrutan. Oraindik ez dela goraino heldu, ez da heldu, eta adibidez, aste honetan bertan, Bruselan izan dela. Bueno, Europako batzordeak antolatutako Beyond Growth ekitaldiak egon dira, non Europako zientzilari oso onak joan dira ara honetaz hitz egitera.
galdera honi erantzun alizateko, bai, edo hauei erantzun alizateko, eta nun, eta politikaren, Europako politikaren bihotzean. Hori florero bat izango da, Europaren ikuspuntu horretan? Ba ez dakit, nik uste gauzak aldatzen hasi direla, eta Europako batzordeak ere badaki, Europan bertan, ataka edo arazo larri batzu askagula, ez baliabideen eskuragarritasuna. Eske Europak ja ez dauka lehen zeukan eskuragarritasun hori. Orain ezin da jun Tanzaniara edo Etiopiara edo, bueno, Etiopiara justo ez, izan zen kolonializatua, menperatua izan ezen herrialde bakarra Afrikan. Baina munduko beste txokoetara ez da hain erresa lehen egiten zen bezala jun baliabideak hartu eta ekarri. Europak hori badaki, hori garai hori berarentzat pasa dela. Eta Europak ez dauka aukerarik, eta Ukrainiako gerraran ere ikusten ari gara, zen nolako arazotan sartu garen. Eta orduan Europari da ere, hausnarketa bat egiten ez dakit noraino helduko den, baino eske hausnarketa heldu da goi mailako esparruetara. Honetatik, hausnarketa hoetatik zenbat bere ganatuko den eta politikak nolabait aldatuko diren edo, ez dakigu, ikusiko dugu, baino hau, pentsa ezina zen orain dela 10 urte. Pentsa ezina. Eta aste honetan eman da. Eta ez gela txiki batetan, ez. Eta izugarrizko, bueno, batez ere sare sozialetan asko zabaldu da, eta oraindik ba, betiko egunkari eta teleberrietan eta telebistakateetan ba, ez dute eman. Baina barrek, segurazki emendik 10 urtetara horrelako ekitaldi bat telebistetan egongo da. Orduan, bai, nik uste gauzak aldatzen ari direla, baina alabe arrez, ez nahi dugulako, baizik, eta sistemak ez dulako gehiago ematen. Txiklea puskatzen ari da leku askotatik. Orduan, klaro, herri resilientea izateko ideiak bere ganatu baritugu leku askotatik, eta ber, eta segurazki potereak, eta hemen izenak eman ditzazket. Hemen Euskal Herriko eta enpresa erraldoi energetiko asko ere, ari dira halako ideiak hartzen, eta bere ganatzen, eta berein diskursoa pixkat moldatzen. Gauza gertatzen ari dira, baina nik uste guzti hau dela txiklea, kapitalismoaren txiklea estiratu alizateko alik eta gehien. Orain deitzen da bizka retardismoa. Orain ja inork ez du esaten klima aldaketa existitzen ezenik, gizakiak sortu ez duenik, baina bai, baina bueno, guazen dena dela egitea txiklea estiratu alizateko, ez? Baina txiklea ezin da estiratu edo luzatu nahiko genuken beste, nonbaitetik apurtuko da, ez? Orduan, bai, ba, diskurtso hauek, ideia hauek, inoiz baino modu argiagoan agertzen ari dira hainbat lekutan, bai? Oraindik ere, ikusten da oso modu desentralizatuan eta igual ez dugu lortu edo oraindik ez da lortu hori modu batera koordinatzea, ez? Oso zaila delako, bakoitza bere kontestuan aplikatzen ditulako ideia hauek, baina etorriko da, edo badator, nik uste eta hau badatorrela. Bai, bai. Bueno, eskerrik asko, galderak azkarrak, baina erantzunak ba, etzean erresak. Luzeak, luzegiak. Txiklea bezala. Claro, txiklea bezala, baina hemen ditugu ikerlari batzuk beraien aurkezpenak egiteko zai, ordaz, eskerrik asko unai.